Arratsalde on da ongi torri. Arratsalde on eta ongi torri. Gaur, arratsalde hontan Saharar errefuxiatuen kanpalekura. 50 urtez gure ateak zabalik eta esperantzari eutsiz. 50 urte dirauen borroka baten ondorio da besteak beste Oporrak Bakean programa. Sahararrek euren herrian eta euren lurraldean biziko balira ez lukete programa honen beharrik izango. 50 urte betetzen dira aurten Mendebaldeko Sahara okupatua izan zenetik. Eta 50 urte betetzen dira ia 200.000 lagun Argeliako lurretan dagoen Tindufeko kanpamentuetan bizi direnetik. Saharar herria eta Sahararrek urte luzez ari dira itxaroten bere eskubideak aitortu eta autodeterminazio erreferendum bidez euren etorkizun politikoa erabakitzeko. Nazio batuek hitz emandakoa eta legez eta eskubidez dagokiena, Afrikako azken kolonia da Mendebaldeko Sahara, eta erbestean eta basamortuan bizi beharra jasateaz gain, gerra ere pairatzen ari den herria da Mendebaldeko Sahara. Dena kontra duen herria, baina etxitzen ez duena, eta esperantza galtzen ez duen herria da Mendebaldeko Sahara. Badira hainbat borroka munduan, baina Sahararrek 50 urte luze hauetan bizi dutena, ez ahazteko deia luzatu nahi dugu gaur hemendik, kanpalekuetatik, desleku batetik, deserritik, jamadatik. Aurten 2026ko Oporrak Bakean ekimenari, hemendik bertatik, kanpamenduetatik alegia, hasiera ematea garrantzitsua dela iruditu zaigu. Hemen daude, gure etxeetan uda jasoko eta udan jasoko ditugun umeak. Hemen daude euren seme alabak, Euskal Herrira etor daitezen baimena ematen duten familia biologikoak. Hemen dago momentuz euren bizilekua, lekua baino deslekua, desertua. Haur Sahararrak gure etxe eta familietan hartzeak euren osasunerako duen garrantzia ukaezina da. Errefuxiatu Sahararen bizi baldintzak nazioarteko laguntza humanitarioaren eta gero eta larriagoak diran muturreko klima baldintzen menpe daude eta Oporrak Bakean programan parte hartzea arnaz gunea bihurtzen da, bai parte hartzen duten adin txikiko umeentzat eta baita haien familientzat ere. Oporrak Bakean ekimenaren parte hartzeak gu geu ere aberastu egiten gaitu. Elkartasun keinu honetan guztiok ateratzen gara desberdin. Gugandik asko ikasten duten arren, guk eurengandik ere jasotzen duguna asko dalako. Guzti honegatik, gaur hemendik, aurtengo leloa, 50 urtez, gure ateak zabalik eta esperantzari eutsiz. Oporrak Bakean ekimena hori ere bada, esperantza. Ekimena egingo dugun azken uda izango denaren esperantza. Mendebaldeko Saharara urki bueltatuko diren esperantza. Herri oso baten esperantza, gehien maite dutenak gurera ekarriko dutena. Bakearen enbaxadoreak, haur Sahararrak alegia. Gaur bertatik, hemendik hasita eta urtarrilaren 15 arte, aurtengo Oporrak Bakean kanpainari hasiera emango diogu. Gaur hemen, arduradun ugariren artean, elkartetako kideak, gure artean izaten diren umeak, eta euren familia biologikoak eta baita harrera familia direnak ere badaude. Eta guztioi gure eskerrona adierazi nahi dizuegu. Hemendik, gaur, Argeliako desertutik, Sahararren kanpalekuetatik, agerraldi honen bidez,
Euskal herritar orori deia luzatzen dizuegu. Oporrak bakean, elkartasun ariketa komunitario eder honetan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Deia luzatzen dugu gure etxeetan, uztailean eta abuztuan, ume saharar bat etxean har dezazuen. Erakunde eta eragile asko ditugu gure alde eta bidelagun. Eta ardura guztiona izan arren, erabaki hau norbanakoa den arren, erantzunkizuna guztiona da. Erantzunkizuna kolektiboa da. Herri gisa erantzuteko beharra dugu. Beste herri bati erantzuna emateko. Zu eta zure etxeko ateak zabaltzera gonbidatzen zaitugu. Zu ere harrera familia izatera gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko.